Bueno, urtengo 2025 azken solazaldia egin bukatuko dugu urtea, amargarrenarekin. Eta bueno, horren arte online, bueno, hain arte ez, depende batzuekin azira desberdin eman izan biogu, baina azkenengoetan horren azira da. Bueno, lehenengo, zen musa dute? Ongi, ez? No, honi esan dut, dezago. Ongo hau da, ez zoi jau eba. Ez gaurkat inezi gauri galdetu nian eta hoi biletu onbien horreguna are, ez ego. Ez. Elgo gaiuko elkarrizketak izan bari eba, zer musa. Ogio. Bioki pizka bat... Bios. Bioki nahi bout pizka bat atzera. Zaran, zuri izaten bat dizut, zer dator bizu dira? Bale. Dizut, dubet etxarriko euskeran, ez? Ni etxarriko naiz etxarrean az, eta dubet, izango zan iketan, eta izan zan gure lehenengo taldea, Zelandako kide dan Xabiki batera, eta beste batzuki. Eta datorkit izena, eta bueno, oroitzapen soltea, baina pasatu die 20 eta piko urte. A ver, tontamente, a ver, bila. Eta, como puede ser a tupa, eta horrezon, Punk, dubet, deitzen zan taldea, ere ikasi ziren, bueno, trani, zuzan. Lehenengo talde izan zan? nire lehenengo taldea, bai estreineko taldea, hori Xabikin eta beste bisakandarrekin. Gure lehenengo esperientzia musikala hortza gainien, bai. Eta Maria, esaten badizut non dau nire ilusioa? Ni ilusioa? Zutu ez ikusten, markatu justu. Nera tal dizu burura. Ni ilusioa? Horazatik? A ver, peñan. Rapatinuz. Ai ama, denek, hay que me nuevo. Te va a alegar, ¿le? Ostras, ojo, quieto eso, ose. A ver, es que abesti hau grabatu denuenean eraneko kasero batean, mignituen uste dut 15-16 urte, eta zazen belturdarik saiorako, bai. Eta jabazik genuen hor, enkarterritan, ni enkarterritakoa naiz, zeupekoa naiz, eta bertan erin genuen herritxoan arteko txapriketatxo bat edo, guk aurkeztu genuen arosti hori, eta hori izan zen, ordezkatu zuena edo, horizonalde hori, hau lotxa. Zare dut, euske, enuen espero esan jardote. Bueno, bapoitzaren hasiera kizka jarne izan ditugu. Bai. Hola, hasierako izan zir. Eta 2007, con la serie zazpian, zeinan. Zetran. Bueno, oso oroitzapen politia baita, ez? Horre, dubet amaitu zanean, nik guzan momentu bat ez nion ikusten segidan diri, proiektu horri, eta ninu milera bat, zanien buzira ez nuela eta bere ala buzitzen den Xabikinez. Eta berak esan ziten, baina zeo zer egingo dugu. Osa, ginuzken oraindik 18 urte, no estábamos quemaus ya de, ez? Eta esan non, bai, nik uste baietz. Zeo zer egingo dugu. Taki zer, eta azkenin, bai aukien itun esperientzia pixkat, hasierako esperientzia bai, jotzen ez dakin nungo gaztetxen goizeko bostetan, ez dakiz ez zola inor, pues esate dezula, mola, pero sin fliparse, ¿no? Este tema. Eta hasi ginen juntatzen beste sakandar batzukinan, eta sortu ginen esian, eta sortu ginen asmo berdinekin, juntatu, zeo zerrein, denbora pasa, kontzerturen bat ateratzen bazan ongi, normalien gure eremu naturala zan sakana, altxasuko gaztetxen, etxarriko gaztetxen, leku horietan jotzeko asmoakin. Eta momentu batien,
entzun dugun abesti horri esker, entre otras, ez? Baina abesti horrek ere eman zigun bultza bat, goratzet jo ginula Ibarrako gaztetxien, talkokin, talko oraindik zanean talde relativamente txikitxo bat, ezagun nahi Euskal Herrien, baina txikitxo bat, eta hasi ginen gu jotzen, jendea, batez gaztetxok eta joan ziren aurrera, emez, ona, eta gu pesatzen dabe talko hasiko dala. Eta hasi ginen gu, eta zekizkiten kantak, ez? Orduan, zera hori izateana, ostra, kantak dakizkienak ez di bakarrik nire lengusuak eta nire bikoti eta nire kuadrilla. Da ezagutzen ez deten jendie. Ni geratzen nahi sensazio horrekin. Sensazio hori zen brutala, esatie. Jende honek nondik ikasi, hau txu ezautzen ezertaz. Gaur egun, daude beste medio batzuk eltzeko jendean gana, eta gozak aldatu die pilo bat. Aldatu die increíble 20 urtetan. Baina sensazio hori zen itzela, ez? Eta abesti hau, por ejemplo, jo ginen, eta jendea... Bueno, eta horti gutxinaka, abestiz abesti, diskaz diska, orduan zan diskaz diska, ez abestiz abesti. Hor komentatu dugu, lehenko gogoratzen dugula, esianen lehenengo diska, maite dugu. Maite dugu. Gogoratzen dut agurengo hortzi tabernan. Zegoen saltzeko. Vale. Salgai. Zergatik gongo zan, pues igual zuk elkarri zen itxun diska. Ez dakit, perfectamente posible izango zan. Horre batzuk ikasten ginen unibertsidadien gaztei izen eta bueno, horrekin juzu kontaktuek baita, eta kontaktuek asko zien herrikotan eta gaztetxetan egoten zan jende, pues orduan jartzen zebien, eta jarri eta ipini musika eta pun, eta hortik edatu zan pixkat, porque jendean gana heltzie zailago zan. Orain zaila da beste arrazoi batzungatik. Baina medioak egon badaude. Lehen, momentu hortan, medioak MySpace eta Fotolog eta lako historiak zeben, baina mugatuta interneta ez zon nahin orokortuta, orduan, jendean gana heltzeko modua zan, tori diska, jarri, tabernan, entzun, eta hori gutxinaka, eta derrepente, etortzen zan urrengo astean nire universiko laguna, eta saldu die denak. Bala, 50 pavo esatezu. Eta ziko niko nekin onain. Ordaindu grabazioa eta hori, zer egin bardezu. Hola izen zan, eta izen zan super guapoa. Osa, hori izen zan. Nire karrera musikaleko momentu politienak izan zien esianen hasiera horiek. Ikustie, funtzionatzen zuela, ez? Eta esatie, pues ez jau, beste munduko ezer, eta, jendea gustatu zaio. Ga musikari oso oinarrizkoek, oso ez gaude pensatzen ezertan, ez dakau helburu bat, ez dakau proiektu bat, ez zein diau, más o menos gustatzen zaiguna, neska hotxori sartzie baita bazan relativamente originala, ez esango ez ginen asmatu ezer, baina musika mota hortan eta modu hortan sartzien neska hotx bat, bazakan ordura arte zeuden sorkun, zegoen zea maiz, zeuden taldiek emakume ahotsakin eta, baina esan dezagun talde horietan musika zehola oso zentratuta neskan ahots horretan, ez? Neska ahots bat increíble eta, pixkan musika horri. Eta guk beti esan diauna izen da, lehenengo doa kanta. Kanta da lentasune, kanta da hau. Hora, zuk zegin dezakezu, zure ahotsakin, eta zure gitarrakin, eta zure trompetakin. Eta hori atera zen. Eta, trompetak etorri zien, eta beste historia batzuk etorri zien horrekin ere. Eta 15 urte. Eta 8 diska eta gero, 2021ko urtarriaren 9an, okerrez banago? Bai, hori da, urtarria 9 edo, bai. Agur, esian, eta kaizu zelanda. Bai, hori da. Bueno, esianek esianek eman zitun milioi bat buelta, jende pilo bat pasazan esianetik, abeslariak beraiek, 3 abeslari ezberdin eukigen itxun, ez? Ja, proiektuan bukaeran, trompetista eneko, eta ni neu ginen hasieratik unden bakarrak. Proiektuak eman zitun milioi bat buelta, milioi bat gora bera, momentu jodidoak, usteko zorian momentu askotan kritika asko jaso genitu momentu bat, oso injustuak eta oso gogorrak izen zienak. Eta heldu zan momentu bat, asmo ezberdinak iluzkenak, batez ere taldeko igual bi buruak, zurinek eta biok asmo ezberdinak,
helburu ezberdinak, taldea ikusteko modu ezberdinak baita, eta heldu zen pandemia, pandemiak moztu zen panorama musikala, eta beste hainbat panorama musikala baita ere, moztu zen erabat, 2020, 2019, ez dakit hortik izan zen, ez da? Eta moztu zien ginuzken kontzertu guziek, justo diska atera berri, eukiko ginen más o menos hortik, eta, karo, momentu batien, guk esan, de hecho, pandemia hasi baino lehen, Zurinek eta Behioia itzein ginen, eta esan ginen, hobeto guzten ginen, eta jazta. Baina etorri izan pandemia, segun nahi ginen, itxen diau, ganorazko gira bat despeditzeko hau, eta jodea, berrein txugu urte asko, eta gauza asko, eta ganorazko despedida bat. Eta ezin izan zan egin hori, eta esaten ginen, zer egingo dugu, itxaron pandemia maitu arte, eta esan, bueno, bagoaz. Osea, en plan, a ver. Haien ez genekiten. Ez genekien, noiz amaituko zan. Osea, momentu batien zan, en plan, igual hau aldatzen da betiko, eta kontzertuak orain diaretotan, edo, ez genekien ezer, realmente, eta ez ginen, iruditzen zitzaigun oso artifiziala esatie, luzatu dezagun hau, eta egin aldienen gauzak, egingo diau despedia bat, esan, plan, a ver, si nahi dia gutxi, nahi badia gutxi usten diau, ¿vamos a dejar de ganar un montón de pasta? Pues seguramente sí. Hola da, porque egingo ginen despedia gira bat, eta egingo genitun, 20-30 bolo, akatxe, oso ongi. Baina, ez ginen nori nahi. Eta egin Santanan kontzertu bat agur esateko, eta ez genuen esan hori izango zanik azkeneko kontzertua. Egin ginen kontzertua, nik lotuta mikrofonotik ez esateko, ze nahi nuen esan, baina banekin ezala hori adostu ginen eta hurrengo egunean, atera ginen komunikatu bat, eta esan ginen atzoko kontzertu izan zen azkena. Eta jendea geratu zen, en plan, a ver, venga ya, ezin jubin ezer esan, baina, bueno, eske ez ginen nahi ezer artifiziala izateik, orain oso modan jarri da berriz esatie, bagoaz, 3 urte barru, así que ojo, azkeneko aukera, bakarrik 3 urte. Osea, 3 urte, eta igual joko ez zure herrian 2 aldiz 3 urte hauetan. Pues pa qué? Pues pa monetizar la despedida, claro, esanet. Baina ez ginen hori nahi. Esan artifiziala eta saiatuga pixkat beti aldentzen hortik, eta mantendu ginen hortan bukatu arte. Eta nik, obviamente, jabanakan buruan zelanda. Nengon momentu baten nahi nitula gauzakein, kantakein, baina ez nitun egin nahi hortxe. Eta, bueno, bai esianeko letrak batez ere izenburuak, ez dakit, izenburutan fijau naiz, eta askotan, bueno, galdetzaile pila dituzu edo galdera pila bat, erantzunik gabekoak edo, bueno, erantzuna, norberak bilatu ezala, kurioso egin zain, noiz itzuliko zara, non zaude, noiz arte, ja. Eta, orain, non geratu dira? Bai, eske azkenien, iturria berdina da, ez? Unai, orduan, esianen, Zelandan, kantak esianen gehien bateren nik egiten itxun, Zurinek egiten zitxun, eta beste momentu batzutan, beste taldekide batzu, baina orokorren iturria berdina da. Orduan, ni naiz personat oso nostalgikoe, oso, eta bueno, galderan roi hori, badaka nostalgia puntu hori, en plan, hau zer nolako izango da, nolako ezan lehen, nolako, beti akat puntu hori. Orduan, nik ez dut galderan hori, noiz itzuliko zara, da, maitasun kantu bat, eta esan nahi zuen hori, a ber, Juan Zata, noiz etorriko za, beti sortu txut kantak oso lotuta minari, eta nostalgiari, orduan, noiz arte idatzinen, suizidatu zanean emakume bat, etxetik bota behar zutenien, eta noiz arte iraungo zen egoera horre, minetik sortu dut beti hobeto. Eta minak ekartzen txugu hainbat galdera, ez, askotan. Eta hau non geratu dira, pandemia garaian idatzinen. Non geratu die, nik pandemia garaian jendeak botatzen zen faltan parranda, tal, nik, ez dakiz errat, botatzenen faltan kontaktua, ez? Besarkada, oso besarkada sali naiz, ordan. Besarkada bat ematie garai hortan zan, como, a ver, tu, que me vas a matar, osea. Eta momentu batean esango nen, ostra, itzuliko da hori? Non geratu da garai hori? Itzuliko da? Gero itzuli da, Nik uste nuen ezala itzuliko ainerrat, baina itzuli da. Eta beldur askonakan esatie, zema gauza geratuko dieia antxe, gure oroitzaperien eta ja. Eta horrein joketzen dira beste hori, ez? Non geratu dira. Venga.
geratu dira. Nora darama, non galdu gara, bihurtzen hasi da. Nolatan izan da, non geratu dira. Nora darama, non galdu gara, bihurtzen hasi da. Nolatan izan da. Hor arte. Ez nekien zer egin, ez nekien norekin, ez nekien nola, baina zeo zer egin nahi nuen, ez? Bai, basikamente hola izan zan. Nakana zan sortzeko grina. Incluso buruti pasazitzaidan sortzi eta ez eikia ezer norbaiki pasatzi edo, baina nakan sortzeko grine, bai. Baina pandemiakin batera ere, ensaioak eta hori ezin zanein, ordan etxean sartu, politxe baita, etxean modu intimoago bat, modu politxe izan zen, esperientzia politxe. Bai. Asko aldatu da ordutik, ona, panorama. Era bat, bai. Itxurak hartu du, edo zein dan hartu du musikan? A ver, beti euki dau, ez? O sea, tampoco vamos a decir orain de repente, itxurak beti euki dau garrantzia, ez? Incluso Euskal Herriko punk eta rock taldiek hasi zienien, ez zien asko zaintzen, baina itxura konkretu bat zakaben eta itxurak importante izan. Aguraingo La Polla Records, o sea, igual ez eben pensatuko asko, baina itxura importante izan. Eta kresta jartzen zain oso goian, ez? Bueno, gaur egun itxandia beste gauza batzuk. Baina, impresioa dakat nik neu behintzat, itxurak hartu duela ja garrantzi bat musikan ere peligrosue. Musikak berak baino garrantzi gehiago ukidezake momentu batzutan. Eta nik beti jartzet adibidat, gaur egun taldiek nahi debienak funtzionatu eta talde askoia sortzen die funtzionatzeko, osea, publiko okitzeko, irratita jartzeko eta bar. Igual kontratatuko debien leheno, sare sozialen arduradun bat edo makiladore bat, ze soinu teknikari bat. Eta hori zer da? Zu zer zara ba? Musikaria za? Edo orpegi bat? Edo modelo bat? Musikari bat za, ez? Lehenengo gauza da musika, soinua, eta hori pasada, parte handi batien pasade bigarren plano batera. Sare sozialak eukide behor kriston eragina. Musikan, eta nik uste, arlo guzitan, bizitzako arlo guzitan, itxurak hartu den, itxurak eta proiektatzen dezunak, ez? Lo importante es lo que proyectas, no lo que eres. Puede ser una mierda, puedes estar hecho una mierda, vaya, si proyectas guay, ya está, ez? Hori ez da politxe. Zer da, gezurra edo iruzurra? Gezurre da, claro, gezurre. Iruzurre da, proiektatzen digutena eta atzean dagona da gezurra handi bat, ez? Eta ze pasatzen da? Gizarte bezala ere oitugala hortara. Eta jaten diau eta jazta. Da, esate bezala. Las patatas del McDonald's son una mierda, ya, pero me molan. Vale, pero sabes que son una mierda, ¿no? Bueno, nik uste importantena dala behintzat jakitie. Vale, bakigu hau kaka badala. La hamburguesa del Burger King es una mierda. ¿Te gusta? Vale. Baina jakin ze gauden jaten, ez? Zena, eba ez hori jan. Baina jakin. Eta entzuten dionien musika talde bat, edo bestia, edo estilo bat, edo bestia. Vale, baina badakizu zer dan, ez da? Badakizu talde hori, edo musika hori nola sortu dan, zetarako sortu dan. Bai, eta gustatzen zait. Perfecto. Baina nik ustet, ez dakitze puntu duraino arduratzen gandez hortaz. A mi me mola y me da igual todo. Bueno. Bale, bazkenien horrek musika munduan, itxurak hartxiek erota indar gehiago, zek galduko dau? Musikak. Zalantzagabe, musikak galduko dau hor, partida hortan. Gezurra? Gezurra izan arren, bale. Gezurra izan arren. A ver.
izana, ahaztu nor zaren, hau da zure izena orain, gezurra izan arren. Uharrien magalean aldutako altxorrik auskorrena, aurkitu zenuenean abandonatu zenuen dena. Lamien besarkadetara bota zinen eta iruzur bazara betirako laga zure izana. Ahaztu nor zaren, hau da zure izena orain, gezurra izan arren. Aurpegi Iribarrearen ume kutxuna, benetako aizatea, zertarako vitrina barruan. Itxuraren mundu berri hontan, izarren gainetik, beldurri gabesan, naizena naiz, laga zure izana. Ahaztu nor zaren, hau da zure izena orain, gezurra izan arren. Helburuak helburu, balio du denak. Ez daukazu lotxarik, ez daukazu mugarik, zanpatzeko dena. Laga zure izana, ahaztu nor zaren, hau da zure izena orain, gezurra izan arren. Eskerrik asko. Eskerrik asko. Bueno, lehen esan dugu badirela ja urte batzuk, pasadirela urte batzuk ja honetan hasi zinetenetik. Hasi ginenetik, zuk parean hasi zinen, más o menos, ez? Batzuk bai. Eta Zelandako letrak pixka irakurrita, aldaketa, bueno, gizartean izla izango da segurunik, baina esianetik Zelandara, ez dakit, aldaketa ondia sumatut, ez dakit, izan daiteke politiko anitik idaztea, baina egoera politikoari buruz gehiago idazten zenuten bere garaian. Zalantza gabe. Eta Zelandan? Ba, prozesu natural bat, esianen lehenengo urteak, 2006, 2007, 2008, Euskal Herri ezon sutan momentu hortan, sutan. Eta gu ginuzken 19 urte, gu gonden hor, lehenengo filan zu hori provokatzen, ez dakit nola esan, metaforikoki edo literalki, baina hortxe geunden. Eta beti saiatu garena da izaten, autentikoak izaten. Hau da bizi diauna, hau da ikusten diauna, hau da sentitzen diauna. Eta esianen lehenengo 3 diskak batez ere, die superborrokalaiek, osea, die reivindicación pura y dura, saiatzen ginen ez izaten oso panfletistak,
Naiz eta, por ejemplo, lehen lentzun dian kanta hori, bazan panfleto andante bat, baina, bueno, beste norbaitek idatzi zen, era un impuesto, osea, ez ginen euki alternatibarik. Baina, saiatze ginen pixkat hortik aldentzen, baina Liberien zan, eske ikusten ginukena aurrien, eta, bueno, beste tematika batzuk ikutzen genitun, baina politikak eta borrokak zakan leku importante bat, ze gure bizitzan leku importante bat zakan horrek. Heldu zan 2009-2010, gutxi gora bera, egoera politiko egun batetik bestera, literalmente egun batetik bestera aldatu zan erabat, borroka armatua bertan bera geratu zan, kaleko borroka ere bertan bera geratu zan, pasaginen nolabait izatetik borrokaren aitzindariak, izatera bakearen aitzindariak, naiz eta beti izan gan bakezali, baina pasaginen momentu batean mezua aldatu zen pilo bat, eta ni neu ez dakit, nazkan kontradikzio asko ikustenen baietz, baina Liberian ezetz, eta pixkat bai erabakinen gai hoiek ez ikutzie hainbeste, ze ez, ja, eurak gai hoiek ere ez ninduten ikutzen hainbeste. Eta bai, hortik aurrera, esianek berak atera zeitun diskatan, hitzetik eta galak astinduz eta tema politikoak badaude, baina ja ez tie ez ziena importantik, eta Zelandan ja ez, porque, pues, ez nahi zuzati, ez que ja politika pues, ikusten detela teleberrin, ez dakat kontakturik, ja, bizitzan beste gauza batzuk etortzen die, eta lehentasunek jaten debie beste guzi, eta egia da, eta ondo esan dezu, erabat aldatu da tematika hori, eta orduan pues, ikusten dut gehiago barruan dakatena, edo hemen onduen dakatena, ze kalean dagona. Ez que ez dakit zer dagoen kalean. Osa, dazkazu ume txikiak eta zuk ere ondo dakizu, pues, dakizu zer dagoen parkien. Ze ambiente dagoen parkien. Baina tabernan eta kalien, ja, ez hainbeste. Bueno, zuen gatik esan dizuet, bai ezien edo Zelanda gatik, baina bueno, gaur egungo eszenan edo... Eszena politikoa? Ez, musika eszenan, ezakit gertatzen ari den, letren aldaketa hori gertatzen ari dela, eta aurrekoan entzun nionan jedu alderi, berak esaturan falta botatzen zituela, bere garean idazten zituzten aldarrikapen kantuak, ez? Zuen ustez badago orain horren gabezia bat, edo bueno, hori da gizartearen isla da, eta jazta? Edo... Bai, eske justo horri buruz, egon gara hitz egiten orain dela ordu bete, edo gentozenean kotxean, hori, justo aterako dut kontua, hori komentatu, eske Robe hile egin da, eske justo oindala gitzi izan da Durangoko azoka, nola aldatu den hori guztia, eta horri buruz egon gara hitz egiten nahi kotxo, hori, azkenean, orain gutxi batzuk dira eragin gehien duten panoraman, eta hori ala da, eta, bueno, lehen Franek kontatu du, eta orduan aldatu dela bai, eta nik uste dut hori arlo guztietan islatzen dela, eta musikan batez ere, azkenen gortetan, eski ez dago ez saltzerik argi dago, bai. Nik personal, ez botatzen faltan, ez? Esaten zuna jedu aldena, bueno, a ver, da tipo badakana rekorrido bat, esaten duene... Justo baina esan duzu, bakizaleak eta guztetorri zen... Bai, berak bertan esaten zen, bakezalea gara, eta esaten zuen, minimamente respetatzeko esaten duen dena. Baina nik faltan botatzen etena gehiago da, mezu autentikoek, osea, benetako mezuak, eta nik entzuetet unidad alabesa, eta esatet, hau da benetako, Pues politika buruz hitz egiten, noiz benka hitz egiten dau, y le titula So, a la canción directamente, no? baina da super autentiko orduan, nik ustet, izan bar dela autentiko, Eitzen diau musika, eitzen diau artea suposatzen da, eta artea egon bar da barrura beira. Eta barruan dakasuna balin bada, borroka sentimentu bat, balin bada Euskal Herriarekiko ez dakizer, atera zazuere. Baina ez bada hori ez atera, porque hori ez da arti, da produktu bat, eta produktuak eiteko badaude enpresak, zuza musikari bat, beiretu zazu barrura, beiretu zazu bihotzien dakazuna, eta bihotzak esate izuna. Bihotzak esan aldizu eman berzaiola zu kajero bati, edo eman berzaiola zu edo zer gauza, esan aldizu bihotzak hori. Da sentitzen dezuna. Ez ba ez hori sentitzen momentu hortan, pues ez adirazi. Nik ez nuke esango faltan botatzen ditut mezu horiek. Ez badaude mezu horiek da ez dielako egon behar, edo jendeak etxulako
musikari oke o sortzailok ez diolako hori sentitzen lehen bezain beste, behintzat. Orduan, bueno, pues es lo que hay. Urrengo abesti, joko duzuen urrengo abestian, bada kolaborazio bat Ainoarena, bai, eta kurioso izait, ez dakit ala den, baina nola lotu zenuten edo kolaborazio hori, berez uste dut horrela dela, zuk irratian elkarrizketa bat egin zenun, bai? Eta ondoren, ez dakit elkarrizketa edo abesti bajo zuen, ITB-en, eta bere ondoren joan zen Ainhoa eta kantatu zuen Bon Joviren ez dakitzean. Bai, karo, hori da, fanintzen ni gazteara, elkarrizketa bat eta eskatzen zizuen kanta bat jotzeko, pues ni jo noen, pues ikusten zuen bezala, pues nire mugekin, ni naiz abeslaria, naiz gitarrista, ni naiz tipo normal bat, bueno, saiatzen izena gauzak eiken, baina ez naiz inundik inora profesional bat edo eta ez naiz bereziki trebia, nik itxet bihotzakin gauzak y poco más. Eta orduan egin nuen irabestia, bueno, más o menos, eta hortik aste betera edo urrengo egunien bertan, Ainoa joan zen, Ainoa ez dakiz irabazi zuen lehiaketa bat, olako zeo zer irabazi zen, puede ser? Eta gainera Bon Jovin kanta bat, niri Bon Jovin me flipa. Ordan, kantatu zuen super ondo, eta goratzen gazteako gero esan, que cabrones, gara ez de repente diba kantatzen da super ondo, nire ondoren, eta bai, gustatu zitzaian asko nola kantatzen zen, eta nola interpretatu zen, justo abesti bat niretzare zala kutxuna, eta nik hortik ezagutunen Ainoa, eta egon zan super prest kolaboratzeko, eta egin zion kriston ilusioa baita. Ba, nire errua. Nire errua. Gero etorri da Maria eta hobetu dau, abesti hori. Nire errua, betxo, eske no bez, nire errua hori da Elizatik datorren mezu bat, Seguramente zuetakoren bat Elizan egongo zan inoiz, Nola da, momentu baten, por mi culpa, por mi gran culpa. Hori, ni bezara fan izan naiz, gaztetan behartuta, baina, claro, eso se va quedando. Eta erruan hori, ze sartuta dakaun, eta zenbat min, eta zenbat kalte egin digun erruak, harremanetan, gurekin dakaun harremanien errua, eta ez esango Elizan errua danik, baina, bueno, Elizak ere egin dio bere karpena gure minari, eta gure sufrimenduai, zalantza gabe. Barkatu hemen zinen zuen bat edo zera bada, no, tampoco quiero faltar a nadie. Zertu dugu zegin azken hemen edo ez? Zertan geratu ba? Ez dakit, eske probatu ditugu bi gauzak, orduan. Hemen izan diago ez azken. Vale, ez dugu jarriko. Itxasoaren magaletik bidali nuen keinua, zinegin nuen gibeletik, eta hitzik ez dut bete ordutik, hitzik ez dut bete oraindik. Nire errua izan zen, promesa guztiak hautsi nituen. Nire errua izan zen, orain eta beti, beti bezalaxe. Olatuen barruan, naufrago baten isla da. Hondar artean bilatzen dut, galdu nuen oi hartzuna. Inoiz izan ez dudan ura. Promesa guztiak hautsi nituen. Nire errua izan zen, orain eta beti, beti bezalaxe.
nire errua izan zen. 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 Promesa guztiak hautsi nituen. Nire errua izan zen. Nire errua Orain eta beti bezalaxe. Nire errua izan zen. Nire errua izan Promesa guztiak hautsi nituen. Nire errua izan zen. Nire errua Orain eta beti bezalaxe. Eskerrik asko. Zierrik asko. Horrekoan, urrian Gorka etorri zen ere solasaldi musikatetara, eta Gorkarekin... No ves, es que gaztean egon itzen gero, Ainhoa, Gorka, claro, es que a ver, tampoco está fácil el tema, ¿eh? Eta Gorkak, kantu gehiagoak idazten ditula argi dago. Eta zuek tristuratik idazten duzue? Gehienetan edo beti? Barkatu inciso bat, Gorka da Euskal Herrien dagoen artista autentikoena. Autentikoenetarikoa, txutenak ezautzen eta ez, baina barkatu incisoa berriz ez, galdera interesanti da unai. Baina ikusi zerrein den Gorka Urbizuk. Ikusi zerrein duen. Hartu proiektu bat, berritxarrak, sortu zen berak. Esan musika bereziki komerziala ez ezer, rock, metal, esan musika mainstreamena, ez orduan, ez gero. Berak egin zuen mainstream izatea hori, ez, eta lortu zen berritxarrak izati, ordura arteko seguramente euskal talderik handiena, nola bai izateko. El más influyente gutxinez, ezta? Eta momentu honenetariko batien uzten dago hori, eta sortzen dago proiektu bat, zerri begira sortu dago proiektu hori. Barrura begira sortu dago proiektu hori. Entzuten diozu jende askori, eskami, lo que ha hecho ahora, tal... Pues, bueno, no es mi artista favorito, o sea, en cuanto a ez entzuten pilo bat bera, baina, esatet, dala, hostia, egin duena, tipo egin dau, egin nahi duena. Bihotzak eskatzen dona, eta seguramente ez da publiko gehien izango duen musika. Berak hori badaki, o sea, badaki perfectamente, bosta xola. Tipo egin dau, bihotzak eskatzen dona, gorputzak eskatzen dona. Hori da izate artista bat. Hori da izate artista bat, como la copa de un pino, izate, behitu. Niri orain, harimak eskatzen ditu hause, eta hau egingo dut. Eta, karo, berri txarrak entzutera oituta geunden ontzat, izan pixkat, hau zer da. Eta jende askori ez zaio gustatu. Baina da, osea, autentizidade demostrazio bat, ikaragarrile, Gorkana, eta ya te digo, izan gabe ni superfan berana, ez? Nire generazioko jende gehiena dan bezala. Baina, osea, el artista, Euskal Herriko artista haundina, Gorka Urbizu, eta gero ja aztu detze galdetu dezu. Ez, berarekin komentatu genuen, pizka kanta goibelak edo egin izan dituela gehienetan, melodiak edo bar, eta zuek, ez dakit, horrela den edo ez, baina iruditzen zait aldaketa bat egon dela, asko tristuratik idatzita daudela, Bai. eta orain, gehiago nostalgiatik, ez dakiz agatik. Bigarrenea, irakurritut... Adinagatik, seguramente. Igual, lehenengoan... Tristuratik. Adinagatik. Claro, es que nostalgia handitzen da adinakin, ez da? Ze gauza gehiago usten txuzu atzian eta gauza on gehiago usten txuzu. Beti esaten da, garai honena da bizi izan dezuna, una mierda. Garai honena da, dazkazoen 20 urte, 25 urte, y eres el rey, ez? Universidad, ez dakizer, o sea, a ver, no nos engañemos. Garai, denagut die politxa, baina ya cogeríamos 20 tacos, ez dakit. Nostalgia handitzen da, efectivamente. Baina, tristurak beti ematen dau energia adierazteko. Eta energia sortzailea. Exactamente. Bai. Ez que pozik zaudenien... Hori galdetuko. Beste gauzak egiten dituz. Pozik zaudenien zena ez zuen. Naizu egon jendeakin irten, gozatu bizitza.
Ni pozina hori ez idatzi nahi. Que le den, que escribir ahora, que todo es maravilloso. Pues no. Baina triste zaudenen, goibel zaudenien, idaztiek laguntzen dizu. Eta de hecho ez dezu, nik askotan, ez naiz oso, idaztean oso zali, ez naiz, baina hartu naiz, ni hasi nintzen idazten, terapian hasi nintzelako. Terapiak bultzatu ziten idaztera. Eta idaztera orain idazten duten bezala. Por ejemplo, dubetekin beste modu batera idazten nahi, no tenía que ver. Baina idaztera barrura behira eta terapiak lagundu zuten, esanen, honekin abesti bat ere egin alko nuke. Eta zan modu bat, eta nik uste hori jendeari heltzen zaiola. Nolabait jendeari heltzen zaio esatie. Hori, mezu hori, gustatuko zai gehiago gutxillo musika, bere ahotsa mierda bat, no seke, baina benetako mezua da. Nik uste gauza horiek notatzen diela. Gorkangan notatzen die asako, dala benetako zeo zer, ez? Eta Mariak esaten duena, tristura da energia, sortzeko energia erraldoi bat. Eta nostalgia, tristurakin era lotuta dagona, baita ere. Eta zoritxarrez ni naiz personatu oso nostalgikoa. Orduan, horrek ere, ematen badau, behintzat abesti batzuk eiteko, pues tira. Ni tan mal. No esnatzen bazarite goizeko 3:00, erlojoa ibeira. Mal asunto. Mal asunto, normalien, ja, orain adinakin, bakizu zertara esnatzen zango izeko 3:00. Pues, epixa itera. Normalien. Edo ume txikiak bali mazkazu, pues ume txikia esnatu dalako, baita ere. Baina garai batien, zeudenien erloju hoi de mesilla, zazkainak zenbaki gorriak, ezta? Eta oroitzapena dakat, zer zan, orduak pasatzen ikustie, 12, ordu batak, ordubiak, 3, ezin lokartu, zaudelako zerbaitekin bueltaka, zerbait kasulako bueltaka, zerbait txarra, ezan izango, zerbait hona bazan, engozin lokartu, tamestu, zerbait txarra buruan, minen bat, sufrimenduren bat, hor, zeo zer. Eta beti bada, ordu bat tragiko, ikusten batuzu goizeko 3, mal asunto, baina, pues, bizitza holako da. Bitza kantu bat eman dizu. Exactamente. Ez dita beraz tu, kantu honek. Nunca se sabe, ojo, los derechos... Hoe gainean eseri ginen, ta ez dut oroitzen ongi. Zenbat aldiz begiratu nuen, erloju puta hori. Enizun ezer izkutatu nahi, ta hortarako gai banintz, esaidazun ondik, iesegin azkeneraino, esan izun iraganeko kontu bat zela, orbaindu bako zauri bat, esan zenidan ezer ez da betiko, gaitxaron zenuen, sendatu nintzen arte. Hitzegin genuen oinazeaz, oraina ta iraganaz, nostalgiaren atxekapeaz, galdutako denbora.
nintzen arte, lokartu nintzen arte, ta esnatu nintzen arte, esnatu nintzen arte, sendatu nintzen arte. Esan izun iraganeko kontu bat zela, orbaindu bako zauri bat. Esan zenidan ezer ez da betiko, ta itxaron zenuen, sendatu nintzen arte. Orbaindu bako zauri bat. ezer ez da betiko, Ta itxaron zenuen, sendatu nintzen arte. Mi esker. Eskerrik asko. Bi diska atera dituzuen orain arte, eta egia da bi diskak konposatu zenituela batera? Bai, abesti gehienak bai. Pandemia garaian berriz, denbora asko, etxien, tristura asko, iluntasun asko, eta hor atera zien, bi disken artean da 6 abesti, 8 eta 8, horretarako zira 4 abesti edo, bai. Eta gero propio igual, bigarren diska gerturatzen zaneran, propio beste bat, obi izango zien, bai. Eta hor, hori, aldatu zanera bat panorama, porque Google den oituta sortzera kantak, a la vieja escuela, esan dezagun, osea, batek eramaten zen ideia bat lokalera, eta lokalien, unai, orduak, eta eztabaidak, eta, que no, que eso es una mierda, que tal, ez dakizer. Baina hori zan, komposatzeko modua, de toda la vida, vamos, esan, batek eramaten dago ideia bat, eta denon artien ematen dugu itxura bat. Hori moztu zan, eta nik ezinen moztu, osea, momentu hortan nengo nain gogotxu kantak egiteko, ezin nuela moztu, eta taldekide esanien, eske, ezin det itxaron ensaiatzea, osea, behar dut sortu, orduan, bueno, haingo dut pixkatola, programa hauekin eta hau eta beste, lehen esan diola, Logic eta Kubas eta gauza, egingo dut pixkatonekin, ez nakan praktikanten idea nola egiten zien gauza, baina, bueno, bere ala ikasten dezu, ez? Eta gero taldekideek, bakoitzak egiten zituen bere gauzak, aunque sea entzun eta esan ondo edo gaizki edo dan alakue, eta bueno, basartzen za pixkate zera hortan, gurpil hortan, eta, engantxa, como casi todo en la vida, horrek ere engantxatzen dau, eta sortu nituen kanta pilo bat. Nire bizitza zan lana, eta hori, osea, eske poco más. Ezon asko ze aukera gehiago. Momentu hortan, eta bai, hor sortu zen. Aukeratu genitun 8 lehenengo diskarako, eta utzi genitun besteak. Azkenengo besarkadak ezen izan, hori espreski bigarrenerako, joko duten urrengo abestia. Bai, hori izen zan propio. Bai. Eta guaixen, irakurri dizut. Guaixe da sakanako aldizkaria. Sakanako aldizkaria. Ez dakizula zein izango den azkena, baina azken aldean eszenatokira igotzean azkena izan daiteken sentsazioa duzula. Bai, porque, bueno, Zelandakin hasi gineanien, eta ginuken energia asko, gogo asko, eta hasieran egi genitun kontzertu asko. Eta euki ginun disketxe baten pixkat bultzada, eta laguntza, eta hori dena, ez? Baina gutxinaka hori, fanzan geisten pixkat pasaginen izatetik lan nobeda, aian oser nobeda, orduan, bueno, horrek ere eragiten dau. Eta hasi zan geisten baita kontzertu kopurua, bueno, nik neuk eta enintzen taldeko bakarra, familia hau ja handitzen, umeak, nekea, denbora falta, ensaiatzeko kriston tetrisak eiken, gero fakturak datoz, bueltan, komplikatzen hasi zan istoi, eta aldi berian ez zigu bien deitzen, ez ginuken kontzerturik. Eta hasi behar izan ginen gu geu deitzen, leku batera, bestera, kontzertuak emateko, musutruk edo ordaintzen inkluso, ez? Jotzeko. Orduan, karo, ja, dakazu parte batetik zure bizitza oso beteta, umiekin ez dakizen bat,
eta beste aldetik dakazu proiektu bat zeinetan zauden superpozik, baina ez dago ezer. Ensaiatzie politxe da, baina musikari batek behar dau beste zehozer, behar dau jo, ez? Naiz eta hil berri dan Robek esaten zuen bezala, musikari, berari ere benetan betetzen ziona zen kantak eitea. Jotzie, guai, pero crear las canciones, eso está de la hostia, ez? Hortarako Inesek ere esatezuna horreko. Inesek esaten zen baita. Nik kontzertu gutxiko nahi dut. Bai, nahi sortu, nahi adierazi, ez, dakatena, baina, karo, energiak aldatzen dio baita, ez? Eta bueno, kombinazio horrek eramaten dizu esatia, hau izango da azkena? Akaso, hauxe izango da Zelanda bezala egiten dira azkeneko gauza? Izan alda. Izan alda. Ez dakit azkenekoak izango dien, baina zenbat urte da mazu jotzen? Zenatoki gainean? Bai. 25 inguru. Ez dakit azkenekoa izango den edo ez, baina ziratik bada pertsonat, ia zure bilbide osoan izan duzuna? Bai. Ez dut uste oso bezarka salia den, gainera. Ez da, ez. Bada, zeo zer ez? Hainbeste urte eta gero... Bai. Pertsonak, azkenean ez, gelditzen dienak. Bai, gainera... Zera egitatzen mauzu? Bai, Xabi hemen dagona, Xabi Seko. Dubetekin hasi ginen, oso institutuen gaundela, Altsaasuko institutuen, ni DBH lau, beraz etorren ikastolatik, eta batxin sartu zen, bai, DBH lau, bera batxi bat. Eta talde bat, orduan inork ezakan talde bat, orduan zan oso raro, talde bat, eta peña, geratzen ginen baten bajeran, kriston zarata eikenan bakaikun, eta bai, horra ginen, gero esianekin hasi ginen, esianek mazituen esan bezala mila vuelta, momentu batien seko kutsi zuen proiektu hori. De hecho, zurekin hasi izan beste proiektu baten, me puso los cuernos contigo, vamos a sacar por ahí las cartas sobre la mesa, ezta. Bai, Fontakin izin nuen proiektu hori, eta behin baten, sekok esan ziten, noizbait eiken badezu beste zehozer, bueno, kontatu nirekin. Eta Zelanda hasi zanien, niretzat naturalena izen zan, esianen son jendeakin kontatzie, irutzen zitzaidan baita gainera zuzenena, ze orduan nire onduan zegoen jendea zen. Eta onartu zebien, bai, Anek, Danelek, Ikerrek, denak, behar nitun edo guziek, ez, trompetak ez nitun sartu nahi berriz. Eta ez txut berriz sartuko inoiz. Orduan hori, gero Anek utzi zen, baita, eukizilako familia, bigarren seme bat ezakizer, eta ezin zuen. Eta orduan esanen, bueno, a ber Xabi, eta superprest egon zan, eta behitu ensaiatzen diola Bilbon, eta Altsasutik dator, Bilbora, eta bueno, azkenien batera, ez dut esango amaitu diauz, ez da amaitu, baina batera gaude berriz historio honetan, eta oso ongi kompatibilizatzen ga, baita oso ezberdinega, baina batez ere esianen komposatzen ginula a la vieja usanza, ez, niretza beti sekon zera importantzi izan, porque da tipo bat oso, bueno, ezagutzen dezu, oso inteligentea da, isila da, baina pun esaten duenien badakizu, esan badau, zergatik esan dau, segutxe esaten dau, orduan, bazan oso importanti ematen zizun segurtasun asko, Eke mazinun zehozer eta esaten mazen, eso guai, zeraz, venga, esto ya cerrau. O sea, esto así, ez? Eta liberien, eta kontrakoe baita esaten mazen, mira, le voy a tener que dar otras 1000 vueltas en casa, ez da, ze honek oraindik ez dauko mezitu, ez? Eukitzia onduen persona bat, dazkana gauzak hain garbi, edo behintzat transmitetzen dizuna segurtasun hori, ostia, hori kriston lasaitasune da, bai. Bueno, pues ez daitezela izan azkenengo bezarkadak. Hori da, azkenekuek, falta da demora asko azkeneko bezarkadak emateko, ez da? Pero nunca se sabe. Nunca se sabe. Bidaiaren azkenengo gezia oinutxetan, orekaren aitzakitan erortzeko, ta lurra sentitzeko, jauzi baino lehen. Gautxorien azkenengo
muxua. Galtzaileen irribarra, une baten amaiera iluna. Azkenengo besarkada. Orainari bizkarretik helduta presagabe, oinatzik ez duen pausoa bezala, abizenik ez duen izena naizela. Gautxorien azkenengo muxua, galtzaileen irribarra, une baten amaiera iluna. Azkenengo besarkada. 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 Txorien azkenengo muxua, galtzaileen irribarra, une baten amaiera iluna. Galdutako besarkadak. Mi esker. Eskerrik asko. Bueno, eta bukatzeko edo, musika zuentza paraisua da? Bueno, Mariak esan. Jo, eske paraisua esatea, ez dakit zehatz-mehatz paradisua zer den. A ber, niretzat musika da... Hombre, pues mezara fan bazara, Bai, ez da. badakizu zera paradisua. Jakin behar dut Mezara zer den. fan gareno, bakizu, Musika niretzat da benetan maite dudana. Egia esan, eske burura etorri zait, Frani galdetu diozunean, zenbat denbora daramazu musikan? Niko goratzen dut, etxean inoiz esan dudala, komentatu dudala momentuan gurasoekin. Jo, beitu, ez daki ze infamatu batek, ez daki zenbat urte bete ditu holtzan, ego, eske nik ere bai, naiz famatu. Baina nire lehenengo aldia izan zen 6 urterekin holtza gainean, beste nia zulo bat egin nuen esenatokian, ze neukan dardarka, hanka, abestu nuen betizu taldea, bai, eta hori izan zen nire lehenengo aldia, eta momentu horretatik, eske beti egon da musika nire bizitzan, bai, hori, orain Zelandarekin, beste proiektu batzuekin, niretzat ere musikak eman dizkit gauza asko, pertsona asko, batez ere, bizipen asko, eta esperientzia asko gauza askorentzat, adibidez, Zelandan egon baino lehen, aurretik egon ginen tale batean, dinot ginen zenben gaude bi, bertan ere konposatzen genuen a la antigua usanza, lokalean geunden ez dakitzen bat ordu botatzen, liskarrak egon ziren gure artean, hori, eske egin duzu arreglo bat super saia, eske nik ezin dut hori sartu hori, eske Maria, egin duzu ez dakizen alako ahotsa, gero grabatu zuk ere bai estudioan, bale, baina zuek ere grabatu dezakezu, bueno, orduan, horrelako harremanak sortzen ere musikak asko laguntzen du, osea, uste dut, paradisoa da, bueno, depende, zer den zuretzako paradisoa, ez da, baina niretzat da, osea, benetan beharrezkoa txiki-txikitatik eta alden neurrian bertan jarraituko dut, bai. Egia esan, Mariak hemeroteka handia dauka... Joe, bai, begiratzen baldin baduzu. Bai, claro. Bai. Eta gaur egun bada lekurik paradiso horretan?
Zirrikituren bat egon daiteke, baina non dago? Baina buru oso Bai. handia dakau ja zirrikitutatik sartzeko orduan. Esango duzea zergatik ari zen paraisoakin, baina beraik idatzitako zerbait da, Bai. Karo, paradisua da, pixkat zoriontasun txute txiki bat eman aldizun edozein leku ez da, eta zalantza gabe musika paradisu bada, ez? Baina hor pixkat esan nahi nuena kanta horretan zan, ikusten nintzela musika munduan bertan, ikusten nintzela oso txiki, baina ez derrigorrez zentzu txarrien, ez? Osea, ikustenen ez zegola lekurik hor niretzat, ez nuen ikusten nire burua ja hor, naiz eta proiektu berri bat hasten nuen, eta praktikamente kanta hori zen proiektu berri horren aurkezpen kantak, edo, pues jo que se, gure kanta ezagunena esan dezagun, ez? Baina hasieratik ikustenen Euskal Herriko panorama berrian nik ez nakala lekurik, ez? Eta niretzat musika ordura arte, eta oraindik ez, baina izen zan paradisu bat, zianekin izan zien bizipen super guapoak, izan kriston sortea ukinune egotian hor, eta super afortunaos, eta orduan izan zen paradisu bat, igotzi holtzara eta plaza beteta ikustie hori da paradisu bat. Durangoko azokara joan eta diskapilo basaltzie hori paradisu bat da, ze hori atxute bat, de autoestima y de felicidad también, porque somos vanidosos y nos gusta que las cosas nos vayan bien, ez dakit nola esan. Orduan, esianekin paradisu asko bizi izan genitun, ez? Eta ikusten nuena zan, ez dut esango ez nuenik nahi hor egon, baina ikusten nuen, klaru, nik ez dakala lekurik hor, sortzen ari zan musika eredu berrian, pixka gehiago zentratu da irudian, itxuran, beste musika estilo batzuk zeinak nik ez nekizkin egiten, ja gehiago pues, igual elektronikatik, edo más rollo bailoteo, más modernito, ez den ikusten nire burua hor, eta gustatzen zaizkit, gauza asko hori dira, baina ez dakit eiken, eta ez nuen egin nahi ez dara, ni naiz gitarra, eta, osea, esan, ez badaka gitarra, a mi ya se me cae por todos los sitios, orduan ez nuen ikusten ja hor lekurik, paradisu horretan, ez, sentitzen nintzen oso txikiegia hor egoteko, desde luego. Eta izan zen, abesti hori izan zen, prozesu oso politez elkartu nintzen, 20 urte hoietan ezagututako jende pilo batekin, ez, Aitor Gorosabel, Bideo ikusi. Bai, txikia deitzen da. Bai, bueno, entretenigarria da bideu, ez, eta nik uste politxe dela. Jo que se, kaseta, Josein Etxeberria, pues, niretza dela tipo bat, o sea, un puto gurú de la música Euskal Herrien, ez? Ez dakit. Eta izen zen oso politxe, borobiltzeko esan nahi nuena, nolabait, eta hobeto transmititzeko esan nahi nuen hori, ez? Jende guzi hori egotit, ze jende horrek nolabait ere islatzen zuen momenturen batin bizitako paradisu hori. Nik momentu batin esianekin partekatu nuen holtza Aitor Gorosabelekin. Ni en el sueño más ambicioso de mi pubertad pensatuko nuen Aitor Gorosabelekin. Aitor Gorosabelek abestuko zuela nire kanta bat nirekin holtzan. Durangon. Bete genitxu nien 10 urte, edo Aitor Gorosabel egon zan hor, edo Xabi Solano, edo Kaotikoko Aguayiko eta Joni etorri zien. Bai, Aguayiko eta Joni etorri zien. Jende asko niretzat izan dinak idoloak, ez? Idolos de juventud, egotie ikusten azpitik, y flipando, ez? Eta gero, gurekin hortxe, pixkat ordezkatzen zebien, hori xebera, orduan izan zan oso politxe borobiltzeko abestia bera. Hau izan zen bereien lehenengo aurkezpen kantua. Bai, esan dezakegu. Txikia, esan duzu txiki sentitzen ziela, eta ez dakit zure ibilbide musikalekin bat datorren, baina bilatu behar Maria etorri behar izan zen. Bai. Ere ibilbide musikala, esian, batez ere, beti da gizon eta emakumeen hautsain arteko nasketa, eta lehenengoan, beraien lehenengo diskuan, Maria ez egon. Ni enengoen oraindik ez. Hori da. Igual, horregatik txiki sentitzen. Horregatik badaka zentzua esaten dezuna, ze
Nengo aldiz, ez dakizen bat urtetan zu bakarrik. Bakarrik, hori da, frontman bezala edo bakarrik, eta gainera esianen, igual atzean, sukaldatzenen ni gehien bat, baina holtzan beste norbaitek zakan protagonismo, eta zurina izen zan azkeneko urtetan, eta hasieran amets batez ere. Eta karo, ni de repente jartzia erdian, eta ez ni horreta zu, ez hortxe. Horrek, sentia arazen ninduen txiki, baina ez derrigorez zentzu txarrien, diot. Simplemente, esatie, nik ez dut hemen destakatu nahi, edo ez dut izan nahi hemen frontman bat. Ze, justo, konsideratzen naiz abeslari bat, pesazazu, orduan bai, sentitzen nintzen hola, eta hola adirazutu nuen, eta adibidez komentatzen nuen nire bikoteakin esaten zite, baina nola adiraziko dezu hori? Ez dezu hori esan behar, naiz eta pensatu, ez que beti idatzi dut pensatzen detena. Naiz eta izan zeo zer esanako menigarrien iretzat, edo, que tampoco he sido yo aquí, he ido partiendo muros, baina beti esan dut pensatzen detena. Orduan, nire kalterako bazan, nire kalterako zan, baina ez que nik behar detena da esatie. Ez dut behar detena da esatie. La terapia está en decir, no en escuchar. Askotan nola da, ez? Orduan. Mi esker etortzearen. Bai, super eskertuta. Eskerrik asko benetan. Eta barkatu txopagatik. Eta Fran, mi esker. Eskerrik asko. Eta zuri unai eta bainateri. Bai, eskerrik asko bioi. Historia berdina, baina bainati ere txalo berua. Bai, mesedez. Txikia. Mundu berri honen erdian zarra, baina bederen ez bakarra. Arrakaletatik arrakaletara, denboraren itxukeria. Aztuta merkealdietan salduta, zatarra posten dudanean bizarra. Itxurak eritik, itxura galtzera, itxuraren ume keria. Eta orain hitz egiten dut ispiluari begira, ezer aldatzeko berandu egidenean. Entzun ditut erraiak ta batez esan dute, ez dagoela lekurik paradisuan. Izua gordeko dut nire barruan, handia mateko zuen aurrian. Eta orain hitz egiten dut ispiluari begira, ezer aldatzeko berandu egidenean. Entzun ditut erraiak ta batez esan dute, ez dagoela lekurik paradisuan. Eta orain hitz egiten dut ispiluari begira, ezer aldatzeko berandu egidenean. Entzun ditut erraiak ta batez esan dute, ez dagoela lekurik paradisuan.
dagoela lekurik, ez dagoela lekurik, ez dagoela lekurik paradisua. Ez dagoela lekurik, ez dagoela lekurik, ez dagoela lekurik. Eskerrik asko. Eskerrik asko benetan. Bueno, a mi esker. Etortzearren da... urtarrian jarraituko dugu, ze solasaldi musikatuek jarraituko dute. Eta, adiegon, urtarrian aterako direlako lehenengo urtarrietik ekainera bitartekoak, beraz. Bueno, eskerrik asko Zelanda urtea iztegatik, eta zuei etortzeagatik. Eskerrik asko. Bueno.